sekule proposatu dutzu partidu bat galtzea? Ba, pentsa bitxuen egin. Pentsa bitxuen egin. Eta betzatzuk baina baina, hori hundin ez baina hilariotan ikoatzen doan, hogeta txabito izan. Jante pilu eta torrokoan korredoria, guri itxizikan, hori zari mototxan. Si ganan Hilario y Jesús, darles 500 pelas a cada uno. Da Hilario Teratani. Hori, pelota sale batek? Bai, pelota sale batek. I, propini ba, bizko, hauen joan zaitik da. Orduan itxuri harriko. Eta bota barri gara galdik dut. Kauen diegan Hilario, joi buru noa. Baten, baina hori zantagoen, si ganan estos dales 500 pelas a cada uno que merecen. Gero baina bazen bestatu barra, eskoitxeran da barra, baina bazen. Ilo, alba jaingo egin. Ba,